Eskerrik asko, hurbildu zareten guztioi, gure deialdi honetara. Abenduaren 20an, Aspanovasek antolatuta, hau da, minbiziaz gaixo dauden aurren gurasoek antolatuta, Mobibik eguna ospatuko dugu Zarautzen. Hasieran, ekitaldi xumea izan behar zuenak, nahiko egitura potoloa hartu du, eta horrek esan nahi du, orain arte erantzuna izugarria izan dela, eta jotako ate guztiek oso ondo erantzun dutela. Horregatik, eta banan oso zaila delako denak aipatzea inor ahaztu gabe, guztiei eskerrik asko. Egun zoritxarrez, Aspanovas elkarteko kideen kopurua handitu eginda hasiera batean zenetik, baina hori laguntzeko guk botika bakarra daukagu, umorea eta farrea. Horixe izango da egun horren helburua. Eguna aipatu dugu Mobibik eguna dela, eta honen zer den hau eta zer den Aspanovas eta zergatik Zarautzen eta hau guztia, hemen Maian nire inguruan daudenek argituko dizuen. Maian, ezkerrean, hor daukagu Txomin Arruti, Aspanovasko lehendakaria, nire ezkerretara Zarauzko turismo zinegotzia daukagu, Imanol Lasa, eskuinetara hortxe dago, Alberto González de Etxabarri idazkaria, Borrotx. Aimarko baldea. Eta mineu Arritxu. Besterik gabe, Imanol, Zarauzko zinegotzi bezala, zuria da hitza. Eskerrik asko guztioi, arratsaldeon, guretzako gabonak ja abian dira, izugarrizko agenda daukagu prestatuta, baino azkenengo hilabete hauetan, ekintza eta evento guztiak antolatzerakoan, Alberto eta Txominen bizita izan genuen, Zarauzko turismo bulegoan, Jesu Kristoren luzia zeukaten, Aspanovas zer den jendeari berri emateko, zer nolako lana egiten den, eta segitu esan genion baietza. Hogeian, abenduak 20 oso egun berezia izango da, Zarauztar guztiontzat. Ondo akizuten bezala Zarautz oso herri irekia da. Erakunde asko dauzkagu, eta solidarietza egunero lantzen duena eta jorratzen duena, eta esan bezala guretzako ekitaldi oso berezia izango da Gabon jai hauetan. Ni bakarrikan Zarauzko udaletxearen izenean eskerrona adierazi eta sorteon Aspanovas izango duen ospatuko dugun jaialdi honetan. Eta esan, nola ez, Zarauzko udaletxeko ateak, herri guztiaren ateak bezala guzti zirikia izango direla amendikan aurrera. Besterik ez. Eskerrik asko Imanol, eta Aspanovas aipatu eta aipatu ari gara, ondo legoke ezer baino lehen Aspanovas zer den adieraztea eta argitzea, eta Aspanovas ezagutzera emateaz zoritxarrez oraindik ere horrelako elkarteen behar handia eta gero eta handiagoa dago. Txomin Arruti, lehendakaria, zuria da hitza. Aspanovas Gipuzkoako lehendakaria naizenez, Mobibik eguneko festa ezagutzera emateko helburuarekin prentsaurreko honetara etorri zareten guztioi eskerrak eman nahi dizuzuet. Elkarte txikia gara, onerako eta txarrerako. Eta zuen laguntzari gabe ez ginela orain eta hemen eserita egongo garbi dakagu. Hemen zaudeten askok ezagutzen gaituzue, eta gure ekintzen berri baduzue. Besteren hori esan, Aspanovas Gipuzkoako haur minbizidunen gurasoen elkartea dela. Diru irabazi asmorik gabeko elkartea. 1998an 4 familien ekimenari esker sortua. Handik hona 11 ekintzak, lanak eta jarduerak aurrera eramaten saiatu den elkartea. Helburu nagusia, gure esperientziak, bildurrak eta larritasun sentimentuak barne, beste haur minbizidunen gurasoekin elkarbanatzea izan zen hasieratik. Are gehiago, gaixotasunaren berriak zer eragina izaten duen familian kontutan izanik. Ez dute gure berririk izaten eta une horietan ez dakiten horrengana jo laguntza eske. Beraz, beste familiekin harremanetan jartzeko aukera izatean mesedegarria da, orobat. Naiz eta errealitate latza hau onartzea oso zaila izan, gure seme-alabek ere minbizia izan dezakete. Azkenengo urteetan,
bizipen tasa portzentaia handian igo diren arren, minbizia istripuen ondoren bigarren heriotz zergatia da aurretan. Bestalde, kimioterapia eta erradioterapia tratamenduek sortzen dituzten ondorioak ez ditugu ahaztu behar. Oso gogorra baitira zenbait kasuetan. Gure xedea, bete beharra eta eskubidea ahal den neurrian bizipen tasak hobetzea eta ondorio kaltegarriak gutxitzea da. Atxaldeon danoi, batzun dut igual arrar izango da ezta, txirrindulariak eta paiasuak elkarrekin parte hartzea gizetan oso modu kurioso baten, bai Aimarrek, bai nik eta bai Josebak Azpanoazen zartutuen familia batekin harremana dukan, eta gaina batzuk jaten gabe, nik oinala 7 urte minbizia ipinen, zorionez danan urten zen, eta familia horre laguntzen poliki hasi ginen, eta familia horrekin harreman eukielaz, hasi zen gundekin zer zen Azpanoaz, eta pentsauden egun batean bizikleta martxatxoa dingo gero, baina ez teoria metez ezan ez oso ambizio, ezta? Orduan, juntakin jarri ginen harremanetan, eta, hasieran gauza nahiko xumoia, baina eurek abizitezkun paiazo eta tartean tartean egon da asuntua gizentza jongo zela, eta, jau baina puntuan, ezta nik uste dut egitara nahiko politia bete dula. Gu, gure atletik kirolaren moan, ikusten gengo peukrola, ez zorba moan ez, igual nire kasuan bertatik pasen zelako, oso identifikatu zen elkarte honekin, eta gure esfortzu dena jarri du. Gureko egen, bai Aimar, bai nita, bai osan izenian eskarrak emun jodunat eta beso jan nahi di, bebaite kirola isai, opari deixente hongo dira, eta batzeko Alberto Kontador eta Lien Gastronek maiotu da galdezku, Patxu Zoriaga, Alberto Inarrategi, oso kirolari garrantzitsua, gordoan eura eta beste pila bat egongo dian eskerrak, eta bakarrik hori ez, nik uste lantalde proiekt bat sortula, bai paiasuekin, bai gurasoekin, eta nik uste gozatzeko egun bahala, jendean amendik animau, eta ia euraldixe laguntzen dauen, da egun nimo bat du, da aurrerantzian ia mobik egun honek urte hausko irudun eta besterik ez, eskarrik asko, eta ia zemo sortzen duen.